Opa Peña, bueno, denbora dexente pasatu da, azkeneko aldiz gure berri eduki zenutenetik eta denbora dexente ere azkeneko kontzertua eman genuenetik, han iraila hasieran Orozkon, baina bueno, hemen gaude berriz eta erabat indar berrituta eta egurra emateko prest eta berri ugarirekin gainera, ez? Alde batetik, esatea, urtarrian bertan hasiko garela berriz kontzertuak ematen, urtarriaren 5ean asteazkenarekin Altsasuko gaztetxean egongo gara, urtarriaren 7ean Hernaniko gaztetxean, urtarriaren 12ean Akelarre kultur aretoan, Txantrean, asteazkenarekin ere, urtarriaren 28ean Bonberenean, eta otsailaren 19ean Gernikan. Momentuz kontzertu horiek ditugu eta denborarekin gehiago aterako dira ere, eta hor gure web orrian ere jarriko ditugu eta edozein gauzarekin ere gure berri. Gogoratzen alduzu, biak bazkinenean, munduari begira, bizitzari barreka, gauzak aldatu ziren, galdetzen badizute, ezagutzen zenuena betirako galdu zen. Horrez gain ere, antzemango zenuten aurpegi berriak ditugula taldean, izan ere abeslari berria Zurine Zizurtik eta tromboi jole berria Txamus Zangotzatik ditugula, eta bueno, hor zer esan, aurreko formazio horrek espero genuena baino gutxiago iraun zuela, baina bueno, gauzak horrela dira eta erabakiak hartu behar dira eta hartu ditugu, ez? Bai Carlosi nola Mireiari hoberena opa diegu eta batez ere oso eskertuta gaude, eurak taldearekin egindako ibilbidean egindako ekarpen guztiengatik eta esfortzu eta lan guzti horrengatik, ez? Eta beraz, bueno, Mireia eta Carlos ongi zan, ongi bili, eta Zurine eta Txamus Engainatu nauen bizitza, eta zergatik etorri zinen nere bila. Berri horietaz gain, beste batzuk ere baditugu eta oso interesgarriak denak ere. Alde batetik, bueno, urtarria hasieran bertan abesti berri bat eskainiko dugu gure web orrian. Abesti berri hau Estatu Batuetako Boiseko ikastolarentzat egin dugu, eurak hala eskatuta. Eta hori, ez, abendu amaieran grabatuko dugu, Aritzarregirekin berriz ere. Horrez gain, urtarria amaiera edo otsaila inguruan bideoklip bat kaleratuko dugu. Egun hauetan grabatzen arituko gara eta, bueno, oso ona izango da, sin duda. Eta hori, ez, azkeneko diskako abesti batekin egingo dugu bideoklipa eta hori, ez, urtarria amaieran edo otsailan hortxe egongo da ikusgai. Eta bukatzeko ere, hori, borrokatu eta irabazi diska berriarekin oso pozik gaudela eta oso ongi saltzen ari dela, Durangon ere, eta, bueno, badirudi gustatu zaizuela edo jendeari gustatu zaiola, eta, bueno, hasiko garen denboraldi berri honetan ere, diska berriaren abestiak joko ditugu, eta
diska bera aurkezten jarraituko dugu, ez? Eta, bueno, besterik ez, ongi ibili eta kontzertuetan ikusiko garela espero dugu, eta ordura arte, ongi izan eta egurre asko.